asteburu honetan Ibarrako Gaztefestak azaldu guzue gitarra nahiko zabala egin duzu aurtengoan ere, eta ikusten dugu ja pelota partiduak ere martxan dituzuela. Guain pelota txapelketa bat antolatu genuen, da guain finala idie jokatzen, eta gero sagardo dastaketa, finala eta gero, eta... Zorte izan duzu eguraldiarekin, behintzat sagardo dateko bero ona duzu. Bai, egualdik jendea animatzeun, da... Jende asko dago antolakuntza guztiaren atzetik? Bai, bagea ezagitzen bat, kopuru bat esateko, baina jendea bai, juntatu geha. Eta gainontzeko gunetarako zer duzue? Bihar larun bata goizian ume jolasakin, hasiko dugu egune, eta gero atxalden tortilla da, txokolata da, eta gauian kontzertuk, noski.